Bizkaiko Foru Aldundiko bozeramaileak Juan Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du prentsaurrean. Hasteko Aburtok jakinarazi du Aldundiak 800.000 euro bideratuko dituela enpresa turistikoak sortu, sektorea nazioartekotu eta bere produktuak merkaturatzeko. Halaber, Foru erakundeak haurren eta emakumeen babesari diruz laguntzeko dekretuak onetsi ditu eta horien bidez 220.000 euro banatuko dira. Nekazaritza sailari dagokionez 1,6 milioi euro bideratuko dira nekazaritza eta ingurumen arloko laguntzetarako. Bestalde, Kultura sailak 4,5 milioi euro emango ditu Aste Santuko Pasio Irudien Museoa, Gernikako Bakearen Museoa, Guggenheim Bilbao Museoa, Simon Bolivar Museoa eta Euskal Arkeologia, Etnografia eta Kondaira Museoa finantzatzeko. Amaitzeko Aburtok esan du Bizkaiak behin betiko bultzada emango diola konposta egiteko aukerari. Konposta egiteko plantak urtebete lanean eman ondoren eta Bilboko Deustua auzoan 5. edukiontzi pertsonalizatuaren ezarpenak lortu duen arrakasta ikusita.